Arratsaldeon, nire izena Nartz Bilbao da eta Gogoetaren plazako koordinatzaile naizenez azken urte hauetan apurtxu bat kontatuko dizuet Gogoeta plaza nola bituratzen dugun edo zertan datzan. Gogoetaren plaza bada eremu espazio bat Durangoko azokak landako barruan areto nagusian lantzen dabena aurten hiru egunez eta bertan sortzaileak bere sorkuntza propioa edo, ezta? Bere artefaktua aurkeztu baino gehiago euskal kultur ekosistema honetan dabiltzan edo kezka eztabaida plazara ekarri nahi ditugu eta mai inguru da solasen bitartez ba pixka bat saiatu hausnarketara bultzatzea eta jendea parte hartzera gonbidatzea. Eta bueno, helburuarekin aurtengo gitaraua gaur hasi dugu, goizean, Benito Lertxundiri elkarrizketa bat eginez. Berezia izan da Benitorena. Goizekoak bi artisten arteko solasaldiak, parezko solasaldiak antolatu ditugu azken urteetan, Benitorekin iruditzen zitzaigun merezi zuela elkarrizketa sakon bat egitea berari. Ez alferrik menderdi baino gehiago dabil sorkuntza lanean eta aurteen beren-beregi diska berriarekin zetorren, ez da, ospakizun gauean, arrakastatzu gertatzen ari dana. Elkarrizketa izan da, Benito oso kantari kanoniko deitu dio elkarrizketatzaileak, ez dakit asko gustatu zaion, baina edo nolan be oso gure soinu banda, herri honen soinu banda, ezinbesteko kantaria izateaz aparte, badauka zer esan da, badaki zelan esan, zuzen. Esaten ditu gauzak eta interesgarri izan da. Eta arratsaldean nahi dugu, bueno, Benitoren kontu horrekin sortu zen, ba nola, 50 urte, ba, 2018 honetan, menderdi betetzen da 78tik, ezta? Nazioarte mailan, ba, 78ko maiatza eta Euskal Herrian ere nahiko mugarri ikusten genuen, belaunaldi edo garaiura, hor sortu zen gaur taldea, arte mailan, ez doka mairu, Euskara batua orain bete dira 50 urte pixka finkatu zala, belaunaldi mugarri izan zen belaunaldi hori, ez da, oinarri izan dena, gaur egunera arte, pixka bat horri begiratu bat, bota nahi genion, nostalgiatik iezi eta pixkat gaur egunetik. Beraz, arratsaldean mai ingurua egingo da horri buruzkoa, ikusten duzuen bezala badago lotura, goizeko eta arratsaldekoaren artekoa, baina guztiz independenteak dira bizaioak. Lotura egingo du gidariak, moderatzaile lanak egingo ditu Lander Arretxeak, eta berak egin du goizean Benito Lertxundiren elkarrizketa, eraz elkarrizketan atera diren gaiak ere arratsaldean landu nahiko balitu. Eta arratsaldean izlarien artean, ba nahi genuen alde batetik, garaiko lekukotza zuzena, emango zuen jendea, baina saiatu gara oreka bat bilatzen da belaunaldi gazteago bat ere gonbidatu dugu. Garaiuna zuzenan ez zuena bizi, baina unibertsitateko ikerketa bitartez hausnarketa egin duena. Horregatik dator Ismael Manterola, Zumaiara, Arte Ederretako irakaslea da bera, Euskal Herriko artearen historian eta da, bueno, atera zuen liburu bat Edon, duela Edo Argitaletxe desagertuan, duela bizpairu urte, Maite Ditut Maite deitzen dena, Belen Oronoz, Hondarribiko irakaslea, honek Artzeren poesia gintzari buruzko doktore tesia egin zuen eta Ereinen argitaratu zuen liburu bat euskal kantagintza berria edo nez goratzen oso ondo izenaz. Baina pixkat ez doka mairutaz, pixkat parekatzen Nueva Canzó Catalana eta Euskal Herrian sortu zen bultzada hura, ez da? Eta beste alde batetik, Maria Zunlanda artean 78ko iraultza da Pariseko, ez da? Adokin azpiretan zegoen loreen iraultza hark, Parisen harrapatu zuen bera, artean ikasle zela eta euskaldundu gabe zegoela, bero euskaldundu zan. Gomiratu genuen da esan zigun argi eta garbi, nik hitz egin nahi dut 78 eta feminismoa, ba, esan genio zatoz, eta horri buruz, mintzatuko gara, lagadeuko bor laugarren bat, pixkat, kolokan edo airean duguna, orduan izenik ez dizuet esango, baina lekukotza interesgarri bat, garaikoa, zuzena eta pixkat erabe, lotzati, da, bueno, osasuna, bueno, uste dugu agertuko dala, da gure artean egongo dala. Lehenengo egunari dagokionez, bakarrik hori.